rica, arroz de rico rica, arroz de rico rica. Bagará, arroz de rico rica, arroz de rico rica, arroz de rico rica. Beti esaten dugu korrikak ez duela mugarik, ez? Euskararen muga da gure muga bakarra, baina bueno, tristea bada be, oraindik Frantziar eta Espainiar estatuaren menpe bagaude eta Hondarribi aukeratu dugu gaurko ekitaldirako, batetik hegoaldea dalako eta horrela azterketak euskaraz kolektiboak ipar Euskal Herrian egiten duen lan hori hegoaldera ekartzeko eta orokorren Euskal Herri luze zabalean zabaltzeko, baina aldi berean ba bueno iparraldetik gertu bertako kideak ere ba gurekin egoteko gaur. Gure azterketak euskaraz eta baliabideak lortzeko elkartu gira. Kolektiboko kideak eraitsi nahi dizkigute ametsak eta ideak orain eman gero kenduz soluzio posibleak. Ajo egi, egi ajo, elkartuz ahots libreak aldarrikatu ditzagun hizkuntza eskubideak. Aldarrikatu ditzagun hizkuntza eskubideak, urratxez urratx urratuz estututako bidea. Azterketak euskaraz taldea nik oso oso ondo ezagutzen eta aspaldi zen nire seme alabak zehazka ikastolako ikasleak dira eta oso oso gertutik bizidan problematika da. Gainera niretzako oso barnera duta da, oso naturalizatuta dagoen gauza da eta konstiente naiz ni bezala hegoaldekoa den jende gehienak ez duela ezagutzen. Baldago hizkuntza jakin batean ikasketa prozesu osoa egin ondoren azken azterketak hizkuntza horretan egitea baino gauza logikoagorik. Bai, ez da? Ba, pentsa, ez da beti ala, ez. Eta horretan datza, iparraldean, azterketak euskaraz kolektiboak. Gaur hemen, omenduko ditugunak. Bai, lan hainitz egiten dute, euskaraz azterketak pasatzeko gogoarekin, aldarrikapenak eginez, eta hainbat urtez, belaunaldiz belaunaldi, transmititua izan da misio hori, ez? Oraindik lana gelditzen delako. Gozo da, biztan dena ukaitea herriaren sustengoa aldarrikapen untan. Beraz, gogotik aldu gira gure ikastetxean ordezkatzerat eta sehaskaren ordezkatzerat azterketak euskarazen izenean. Hala, onartua zaigu urtean zehar dena eskoraz egitea, baina gero heltzen da brebeta edo basoa, eta hor, gai guztiak frantsesez eta frantsesez erantzutea eskatua zen hori arte, beraz egin ditugu ekintza desberdinak, aldarrikapen desberdinak. Azken urtean lortu da euskaraz egitea, baina hor berritzara, orain berritzere gai guztiak frantsesez izanen direla, kontsiknak, beraz hala, paso bat aintzinerat eta gero berriz gibelerat, eta gero basoaren kezka hor da biztan dena, hor bai ez dela aintzinatzen. Gaiak frantsesez izaiteaz gain, ahozko handia eta horiek ere ez dira momentuz onartuak euskaraz egiten alitaizkenak lizioan berian. Eduguna guai da, Frantzia mailan hitzak emanak balin badira ere, urratxak eman ditzaten, eta hala, sustengo hori bizik importantea da segidezagun indarrez, baina hala, guai, ea urratx gehiago emaiten den gure aurren onerako. Allende, mira un crash. Se acabó, ¿es? ¡No! ¡Mira, es que no, eh! ¡Ser de hoy! ¡La mustica! ¡Perdida, atamos!
hoi. Eman karta hona jota, Bo, bat uzo aski honak, eusten dik, Bai, bibikorekin. Kartak eta mokoa, Bo, nik irudikatzen dut Euskara, Euskararen egoera gaur egun pixkat oialetxe bat bezala. Eta gu oialetxe barnean gira, eta Euskarak ba besten gitu edo gure ba beslekoa da Euskara. Baina kanpoko elementuen menpe gira. Eta pasatzen dugu gure denbora, ebe aizea edo euria edo ekaitzaren kontra, oialetxearen makiltxoak atxikitzen, oialetxe ez dadin aira. Baina ez dugu erez, ebe oialetxe hori indartzeko denborarik, zenta etengabe kanpoko elementuen kontra ari gira duguna atxikitzen. Eta hori da, aki jarriena beti behar dugula atxiki gure oialetxe hori aira ez dadin. Korrikakoek dituziatenean dokumentala egiteko oso ezustean hartu nuen eta sorpresa handiz ze guretzago korrika, ez da ginez, uste dena diziko aldiz korrikan atera nintzelan izazti urterekin laro eta bian, uste dut ez nago seguro, baina nik uste dut izan zela laro eta bian nik izazti urtean euskala eta nire bizitza guztian zehar bizitzan doan gauza da da ba, gure ospakizun guztien artean ederrenetako bat, ungigarrenetako bat eta egia esan, ez da egitez, bertan parte hartu dual izatea, kide bat gehiago bezala, eta portatu dual izatea, zure begira da, korrika izango den zera, ez, artefakto guzeren barruan, da, niretzako, oso arro egoteko arrazoi bat, eta nire ibilbidean, ez da egit, mugarri bat, mugarri poli bat. Egiten ari zareten borroka gogorra izan da, eta izaten ari da. Izan dadila oroigarri xume hau egindako lanaren aitortza. Aekaren partetik, gure eskerronez, Euskaldunon eskubideen alde borrokatzeagatik. Azterketak Euskaraz kolektiboaren kasua, nire ustez eredugarria den kolektibo bat da. Eureke hizkuntza aldarrikapena egiten dute, hizkuntza eskubideen aldarrikapena, eta ikasle diren garai horretan, ez, borroka hori belaunaldi transmititu izana, oso erakusgarria da. Orduan, korrikak aitortza egin nahi izan dio mugimenduari. Zehazka ikastolako ikasleek oso bera duten gauza da dalako, ez? Nik nire semealak ikusi izan ditut oso txikitatik manifetara joaten. Manifetara joaten, beraien eguneroko bizitzari lotutako gauza baten alde, ikastolaren alde. Eta horrek oso ikasle perfil berezia sortzen du ikasleen den. Oso ikuspegi kritikoa, oso ikuspegi militantea, naiz eta beraiek ohartu ez, askotan, eta beste askotan ohartzen dira, baina naiz eta ohartu ez, oso perfil berezia sortzen da ez ikasleen den. Eta hor badago boteretzat, oso polita dana, ez bakarrik berein hizkuntzari eta berein bizitza akademikoari dagokionez, baizik eta jendartan sortzen den problematika guztiekiko, ez? Oso ikasle sensiblea bilakatzen ditu horrek. Uniformetaz eta segurtasunaz mintzo da Macron. Badakin beharko luke guri intseguritatea sortzen digula ikasketetarako erabili dugun hizkuntzan ez konposatzea azterketak. Berdintasunaz mintzo zaigu eta euskal ikasleok desberdintasunak pairatu behar ditugu. Brebeta edo basoa bezalako bizitzako mugarri baten atarian, berez ikaslek duten ezinegonari ikasketetan erabili ez dugun hizkuntza batean aritzea inposatzen digute. Guk hizkuntza sistema honetan gure hizkuntzarekiko mespretsua, berdintasun eza eta zapalkuntzak ikusten ditugu. Hauek dira hizkuntzak transmititu behar dituen baloreak, ikastoletan berdintasun, errespetu eta elkartasun baloreetan ezituak izan gira. Azterketak euskaraz konposatzearen aldagia balore horietatik dator. Aintzineko belaunaldiek erakutsi digute bidea,
Zonbaitetan kantuz eta dantzan egin diogu aintzinin posaketari, beste batzuetan okupazio edo desobedientzia ekintzekin, baina beti maitasunarekin. Gure hizkuntza maite dugulako hartu dugu lekukoako eta korrikan bezala lekuko hori beste belaunaldiei pasako diogu Euskal Herria Euskalduna lortu arte. Gora Euskal Herria Euskalduna! Gora azterketak euskaraz mugimendua! Eta gora korrika! Zabarro nago nire dokumentala, ez, sentiza nire dokumentala dagoela korrikaren barruan, baina behar bada hori baino gehiago sentitzen duana da harrotasuna nizelako bat gehiago. Erro, eta harro gure gazte ez, eta egiten duten aldarrikapen eta borrokaz. Ajo, bai, biztan dena. Eta aintzina segitzeko prest. Azteketak eskara zadagi librea, gako urratxa biako bidea. Azteketak eskara zaldagi librea, gurea, zurea, nirea, denon eskubidea. Azteketak eskara zaldagi librea, gako urratxa biako bidea. Azteketak eskara zaldagi librea, gurea, zurea, nirea, denon eskubidea. Bye.